Bazara ez neska ez mutila, zure izararen emaitza errespeta dadila. Maite ditzagon gorputzak diren bezala, apain ezaguna zala, momenturo nahi bezala. Inor ez da inoren menpe, inor ez da inoren jabe. Min ematen badu maitasunik ez du, hori baino beto egiten badakigu. Hemen inor ez da inor baino gehiago, egin bezagun salto, hemen dikaratago. Bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzue jeitsi gure apa, App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu, 1 2 3 4 goazen! Goazen!